Txantxangorri mokofina. Behin batean, bazen txori txiki jaio berri bat. Gaztainondo baten adarretan bizi zena, aitarekin eta amarekin. Txori txikia oso bizkorra zen. Aitak eta amak egan nola egin behar zen erakusten zioten. Begira, hegoak gora eta behera mugitu behar dituzu. Gora eta behera, gora eta behera, gora eta behera. Txori txikiak beldur handia izan zuen hasieran, baina laster ikasi zuen egan bere kasa egiten. Hala, gero eta hegalditxo luzeagoak egiten hasi zen bere kontura. Begira ama, begira aita, begira nola egiten dudan egan. Goiz batean, gure txori txikia ibai aldera abiatu zen. Egunetik egunera, saio luzeagoak egiten zituen. Egunetik egunera, indartuz zijoazkion hegoak, eta gero eta urrutiago joaten zen. Agur, banoa egan, bazkaltzerako itzuliko naiz. Baina goiz horretan, txori txikiak besteetan baino hegaldi luzeago egin zuen, eta konturatzerako zeharo galdu zen. Baso ezezagun batean sartu zen. Ez zituen ezagutzen hango bazterrak, eta ez zuen ezagutzen zuhaitzen artean ikusten zen aintzira ere. Ai ama, galdu egin naiz, nola bueltatuko naiz nire abiara? Txori txikia pago adar baten gainean gelditu zen, eta negarrez hasi zen. Etxetik urrun zegoen, bakarrik, beldurtuta eta baita gozetuta ere. Katagorri batek pagoaren enborrean zeukan bere etxea. Negarrotzak entzun zituenean, atera zen bere zulotik eta han ikusi zuen txori txikia negarrez. Katagorria errukitu egin zen txori txikiaz, eta harengana hurbildu zen saltoka-saltoka. Kaixo, txori txiki, zer duzu? Zergaitik egiten duzu negar? Txori txikiak hala erantzun zion. Galdu egin naiz, ez dakit nire abiara itzultzen, eta goseak nago, lagunduko aldidazu favorez? Katagorriak esan zion. Zure abia aurkitzen ezin dizut lagundu, baina gozea asetzen bai, tori, jan itzazu intxaur gozo hauek? Esan zion Katagorriak. Ez, mila esker, intxaurrak ez zaizkit gustatzen. Katagorria harritu egin zen. Nola dakizu ez zaizkizula gustatzen? Inoiz probatu aldituzu? Ez ditut probatu, baina badakit ez zaizkidala gustatzen, erantzun zion txori txikiak. Eta handik alde egin zuen, lehen baino goze handiagoarekin. Txori txikia aintzira batera heldu zen. Aintziraren bazterrean, igel bat ikusi zuen korroka, kroak eta kroak. Kaixo igela, esan zion txori txikiak. Galdu egin naiz, eta ez dakit nire abiara itzultzen, eta gainera gozeak nago lagunduko aldidazu favorez? Lasai, txori txiki, zure abia aurkitzen ezin dizut lagundu baina gozea asetzen bai? Tori, jan itzazu barraskilo gozo hauek. Ez, mila esker, esan zuen txori txikiak. Barraskiloak ez zaizkit gustatzen. Igela zur eta lur gelditu zen. Nola dakizu, ez zaizkizula gustatzen inoiz probatu ez badituzu? Probatu gabe ere badakit ez zaizkidala gustatzen, erantzun zion txori txikiak, eta handik alde egin zuen lehen baino goze handiagoarekin. Txori txikia basoan barneratu zen berriz ere. Basoaren sakonean, ontz zuri bat bizi zen, ontza uluka ari zen. Kaixo ontza, esan zion txori txikiak. Galdu egin naiz eta ez dakit nire abiara itzultzen eta gainera gozeak nago, lagunduko aldidazu favorez? Lasai, txori txiki, gozea asetzen lagunduko dizut aurrena. Tori, jan ezazu zagutxu hau, esan zion ontzak. Ez, mila esker, nik inoiz ez ditut zagurik jan, ez zaizkit gustatzen. Ontza, zor eta lor gelditu zen. Probatu ez badituzu, nola dakizu ez zaizkizula gustatzen? Badakidalako eta ez zaizkit gustatzen, erantzun zion txori txikiak. Tira,
esan zion ontzak. Gozea ezin dizudan ezase, zure abia topatzen lagunduko dizut. Zuk lo egin, eta nik bilatuko dut zure abia. Oso luzea egin zitzaion txori txikiari gauura. Gozea baitzeuka, gero eta goze handiagoa, eta bere abiara itzultzeko irrikaz baitzegoen. Goizaldean esnatu zuen ontzak txori txikia eta esan zion, gau osoan ibili zela abiaren bila eta aurkitu zuela azkenean. Txoritxo, txoritxo, esna zaitez, aurkitu dut zure abia. Benetan? Eta itzultzen lagunduko aldidazu? Bai, noski, goazen askar. Esan bezala ontzak bere abiara itzultzen lagundu zion. Aitatxok eta amatxok hegoak zabalik hartu zuten txori txikia. Ontzari eskerrak eman zizkioten eta ontzak ulu egiten zuen, agur esateko. Gero aitak eta amak errieta txiki bat egin zioten txori txikiari. Non ibili zara? Kezkatuta geunden. Zergaitik joan zara hain urruti? Egan hasi nintzen, egan eta galdu egin nintzen konturatu gabe. Urruntzen denak, bueltatzen ikasi behar du, esan zion amak. Arrazoi duzu amatxu, ikasiko dut. Baina txori txikiak goze handia izaten jarraitzen zuen. Aitatxo, amatxo, gozeak nago, zer dago jateko? Itxi itzazu begiak eta probatu aitatxok prestatu duena. Aitatxok prestatu badu, goxo-goxoa izango da. Amak begiak estali zizkion, eta ondoren aitatxok prestatutako janaria probatzen hasi zen. Txori txikia pozik zegoen. Azkenean etxeko janari goxoa dastatuko zuen. Jaten hasi orduko, txori txikiak galdetu zuen. Zer da hau, ama? Zuk dasta ezazu lehenengo eta gero esango dizut. Hau bai janari goxoa, zer da? Aitatxok begiko zapiak kendu eta esan zion. Baratzeko barraskilo gozoak dira. Barraskiloak? Lehen izin zaizkidan gustatzen, baina zein gozoak diren. Ikusi duzu, probatu gabe ez dago jakiterik.